Bai, pixa, bai. Sasoi asko kanpoan eta hemen gauza prestatzeko egiten zaizu. Kaixo, arratzaldeon eta ongi etorriak. Gaurko hitzaldia sujeto politikoari buruz izango da. Euskal sujeto politikoari buruz. Eta horretarako, hortaz hitz egiteko etorri die Ane Ablanedo eta Mikel Erauzkin. Ane Ablanedo euskara eta literatura irakaslea da Baionan eta Iruñan. Iruñan jaioa, baina Baionan ere emate ditu klaseak. Eta Mikel Erauzkin ekonomian lizentziatua dugu, Zarauztarra bea. Baina beste gauza bat badute komunean, eta da, bietako inork ez ditula politika ikasketaik egin, zientzia politiko ikasketaik unibertsitatean, baina politikan adituak die, euskal politikan adituak, bilak. Independentzia bila ibiltzeak egin ditu adituak bilak. Hitzaldiaren zergatia eta gaurkotasuna labur azaltzen saiatuko naiz. Gure berriak independentziaren aldeko komunikabidean bideo bat ikus daiteke eta bertan Suediak ikusten da nola duela gutxi Palestinako estatua onartzeko erabakia hartu du. Eta arrazoi nagusia bat da. Estatuak onartzeko nazioarteko zuzenbideak dituen irizpideak betetzen dituela Palestinak. Herri bat da, lurralde bat eta gobernu bat dituena. Guk bagenuen herri bat, lurralde bat eta gobernu bat. Bagenuen estatu bat. Zer dugu hemen orain, ordea? Herri bat, ala gehiago. Lurralde bakar bat, ala lurralde zatitu bat. Gobernu bat, ala gureak ez diren gobernu bat baino gehiago. Jose Manuel Odriozolak idatzitako azken liburuan, esaldi pare bat irakur daitezke. Lehenengoak dio, konkistak eta okupazioak euskal nazioa errotik minorizatu baldin badu, eta eragin dioten naziozidioa tarteko jadanik euskal borondate nazionala erdi iraungita baldin badago, ez dugu oso garbi ikusten orain, besterik gabe, iragana aintzat hartu gabe politika egiteko proposamena. Eta bigarrenak dio, Espainiar estatu boterearen bortxa sistemikoa, legezkoa eta zilegi dela sinetsita, euskaldunok bizi dugun nazio egoera fenomeno naturala dela pentsarazi nahi digute. Egungo errealitate inposatua fenomeno naturaltzat hartu behar aldugu. Independentzia lortu nahi badugu, bide hori ez alda kontakizun propio batean oinarritu behar. Herri edo subjektu politiko bat. Menperatua sentitu eta askatasuna lortu nahi duena. Lurralde bat, ez hiru. Eta azken hamarkadetan ez bezala, herritik sortutako gobernu bat. Ez aldia horiek gure kontakizunaren zutabeak? Joseba Ariz Navarretaren Pueblo y Poder liburuko bizita aipatuko ditut baita ere.
Cualquier negación efectiva, parcial o total del necesario ejercicio de autodeterminación mediante el que un singularizado grupo social reproduce e indica su existencia supone un ataque directo a su poder, a su derecho, a su libertad y constituye la raíz de todos los conflictos sociales que han jalonado la historia de la humanidad, el mal por antonomasia que desde que hizo su aparición señalando el inicio de la historia nunca hemos conseguido erradicar. Eta bigarren esaldiak dio, el meollo de la historia no es otro que la lucha entre pueblos que defienden la libertad, el derecho y la paz por una parte y pueblos que han hecho de la voluntad de exterminio y explotación de los demás la base y el motor de su comportamiento. Beno, eta sarrera honekin bukatzeko, Joseba Ariznabarretaren hitzaldietatik ateratako ideia bat azaldu nahi dut. Politika indar erlazioetan oinarritzen da. Indarra herriak du eta ez beste inork. Beraz, politika gintzan, herria izan behar da sujetu nagusia, sujetu politikoa. Bestalde, munduan dagoen ordena edo kaosa, sujetu politikoen arteko etengabeko borroka bat da. Zergatik daude borroka horiek? Herri batzuek, sujeto politiko batzuek, iraupena lortu nahi dutelako, askatasunean bizi nahi dutelako. Eta beste batzuk, aldiz, askatasun hori ukatzen dietelako. Galdera moduan azalduz, zeinek osatzen du Euskal Herrian sujetu politikoa? Ane eta Mikelek argituko digute galdera hau. Besterik gabe, zuen aditza. Bueno, arratsaldeon da eskerrik asko, torretzaten da nahi. Nunbaitetik astearren hasiko naiz galdetuz edo planteatuz galdera bat, ia zergatik elkartu garen hemen lagun batzuk, gutxi edo asko izan gintezke, otsaileko arratsalde euritsu batean sujeto politikoaz eztabaidatzeko, ez? Eta okurritze zaidan lehenengo gauza da, horrek berak adierazten duela gure egoera ez dela normala, ze ona ekarri gaituena, ni uste denon artean nagusi den kezka bat edo ardura bat dela, gure herriak bizi duen egoerarekiko dugun ardura bat, eta horrek berak adierazten du ez dela egoera naturala Mikel Lezioen bezala edo egoera normal bat, ez? Nik ez ditut imaginatzen, ez dakit, Australia edo Japonia edo Euskalo ez dakit ze herritan, gaurko egunez, hango herritarrak elkartuko direnikan eztabaidatzeko sujeto politikoaren inguruan. Oso argi dute zeintzuk osatzen duten eta beraz ez dute horren inguruan hitz egiten, ez dute horren inguruan eztabaidatzen. Hango hitzaldietan, bestalde, normalean, zerbaitetan aditua den norbait joango da, hitzaldi bat ematera, eta entzuleak aditu horren jakinduriaz aprobetxaturi zerbait ikastekotan, ez? Mikele kontrakoa esan duen arren, nien naiz ezertan aditua, eta ez diot humiltasun faltsuz, hala sentitzen duela gozaten dut, baina nire zorionerako eta zuen zorionerako ez dut espero zuek ezer ikasterik gaurkoan hemen. Alderantziz, nire helburu izango litzateke, hemendik gutxienez pertsona bat irtengo balitz desikasteko promesarekin edo predisposizio batekin gutxienez. Hori izango litzateke nire helburua, desikastea. Zerbait ikasteko prozesuan, danok dakizuenez oso garrantzitsua izatea inteligentzia ez, norberak duen inteligentzia. Desikasterakoan ordea inteligentzia ez da hain garrantzizkoa. Askoz garrantzitsuagoa da ausardia edo, neurri batean behar da ausardia bat, sentimendu batzuei aurre egin eta onartzeko agian urte batzuz, edo urte luzetan, zerbaitetan, erraturik ibili garela, ez? Edo onartzeko behar bada gehiengoaren ustea, zerbaitetan ez dela egokia. Eta hori egia esan zaila da. Prozesu hori pasadugunok badakigu zer den, eta oso prozesu zaila da, ze ausardia puntu bat eskatzen du, gu animalia arrazionalak izateagatik, animalia sozialak gara, gure ingurunea dugu, gure familia, lagun artea, eta han topatzen dugun iritzi majoritario horri aurre egitea, ez da erresa, askotan sentimendu horiek galerazi egiten digutelako aske hausnartzen, ez? Aske pentsatzen. Eta horretik diot berriro ere zaila dela, baina prest bazeundekete ni posik.
zaila neurri batean. Ze behin ausardi hori erakutsiz gero nik uste dut, nik edo hanek esango ditunak gaur oso gauza logikoak direla, eta guk gure barnean zertxo baita harakatuz gero, benetan sentitzen ditugun gauzak esango ditudalakoan nago, bukaeran esango diazue ia okernen bilen edo ez. Sujeto politikoaz hitz egiteko elkartu garenez, sujeto politikoa Mikelek ere adierazi du, sujeto politikoak niretzat beti herriak dira, ez? Eta gure kasuan, Euskal Herria izango litzateke sujeto politikoa, baino hau esatea eta ezer esatea antzekoa denez, definitu egin beharko genuke zer den herri bat lehendabizi, eta zein den ondoren Euskal Herria edo ze berezitasun dituen Euskal Herriak. Gai hau aztertu duten askorentzat edo batzuentzat behintzat izan da oso lan nekeza, ze beti saiatu izan dira bilatzen ezaugarri batzuk, zeintzuk amankomunak diren herri bateko kideen artean, ezaugarri hori betetzen dute herri hortako kide guztiek, eta era berean ezaugarri bereizgarria dena gainontzeko herrietako kideekiko, ez? Eta bilaketa horretan gehien erabili izan diren ezaugarriak izan ohi dira hizkuntza, etnia edo arraza, erlijioa ere bai, momentu jakin batean, edo geografia edo historia, agian neurri txikiagokoan, ez? Baina kontua da, horrela definitzen saiatuz gero herri bat, beti topatzen dela adibideen bat, non definizioa jokoz kanpo utziko lukeen, ez? Saiatuko baginake definitzen herri bat, herri hortako kideek darabilten hizkuntzarekin soilik, berehala topatuko genuke herri askok, nahiz eta herri desberdinak izan, hizkuntza bera konpartitzen dutela, ez? Edo baita badirela herriak zeintzuk hizkuntza desberdinak darabiltzkiten. Hori esan duan bezala hizkuntzarekiko, baina etnia edo arrazarekiko egingo bagendu, duela urte batzuk edo mende batzuk agian zailtxeagoa litzateke, gaur egunean oso horrexea litzateke pilatzea adibideak, non definizio hori berriz ere jokoz kanpo utziko luketen, ez? Eta beraz, ezaugarrien bila saiatuko baginake, benetan lan nekeza izango litzateke herri bat definitzea. Nik herriaren definizioa Joseba Ariznabarretaren Pueblo y Poder, lehen Mikelek aipatu duen liburu hartatik hartuko dut. Segurazki ez dut berari gustatuko litzaioken bezain ongi adieraziko, han azaltzen duna, eta beraz inork interesik izango balu gai honen inguruan sakontzeko, biziki gomendatzen dioan irakurketa da, eta uste dut sarreran salgai daudela ale batzuk, beraz badakizue. Joseba Ariznabarretak liburu honetan, herrien inguruan hitz egitean honela definitzen ditu. Se trata indefectiblemente de conjuntos humanos organizados, inmediatamente conscientes de su identidad, nómadas o sedentarios, pero en cualquier caso adscritos a un territorio, estable o coyuntural, que consideran de uso exclusivo y que satisfacen sus deseos o necesidades mediante el empleo de recursos y energías que controlan directa o indirectamente. Eta gero gehitzen du. Cualquier pueblo afirma su existencia mediante el ejercicio efectivo del poder, estable o precario, legítimo o ilegítimo, sobre un territorio determinado. El poder no es una característica o propiedad que junto a otras define a un pueblo, sino su constitutivo esencial, lo que le confiere inmediata realidad. Oda, definizio honen arabera, herri bat topatzen dugu, non aurkitzen dugun gizatalde bat, botere bat erabiltzen duena, bere helburuak lortzeko bidean, ez? Botere hori litzateke herri bat definituko lukeena, edo herri baten existentzia adieraziko lukeena ondoen. Eta gero, botere hori definitzen du, denominamos poder a la actividad sostenida de un determinado pueblo en la consecución de sus objetivos, dio. Beraz, boterearen erabilera efektiboa baldin bada, herri bat definitzen duena, eta boterea baldin bada herri horren jarduera bere helburuak lortzeko orduan, hurrengo galdera izango litzateke ia zein den herrien helburua edo herri guztiek konpartitzen duten helburua, ez? Eta zentzu hortan herriak ere ez dira salbuespen bat, eta herri guztien lehenengo helburua izango litzateke biziraupena bermatzea, ez? Bizirautea, bizirik irautea. Hori izango litzateke lehenengo helburua gudanok dugun bezala.
eta behin biziraupena bermaturik noski, ahalik eta ondoen bizitzea, eta hor ja bakoitzak bere berezitasunak edo izan ditzazke ezaugarri berezi batzuk, eta naiz hartuko horiek aztertzen, baina helburua izango litzateke beraz bizirautea. Kontua da, munduko herri guztiak aspaldi ohartu zirela, biziraungo badute beharrezkoa den ezaugarri bat dela independentzia. Hau da, independentziari gabe, epe labur, ertain edo nahi baldin bada erdi luze batean, herri guztiak kondenaturik daude desagertzera. Independentziarik ez dagoenean, menderakuntza dago, eta menderakuntza egoera horrek, duela mende batzuk behar bada, eluke zertan adierazi beharko automatikoki herri horren likidazioa, baina imperialismoa aspaldi hartu zen ez dela nahikoa, herri bat menderatzea kulturalki, linguistikoki, ekonomikoki espoliatzea, ze herri horren izaera mantentzen den heinean edo herri horri bizirik den neurrian, beti egongo da norbait saiatuko dena bere independentzia bilatzen, eta hori oso arriskutsua denez, imperialisten helburua da menpean dituzten herriak likidatzea, desagertaraztea. Hain zuzen ere, lehen errepikatu dudan horrexegatik. Herri guztien helburua, lehenengo helburua delako independentzia eskuratzea, galdu dutenen edo dugunon kasuan, eta galdu ez dutenen kasuan independentzia hori mantentzea. Nik uste hau begibistako zerbait dela, oso evidentea dela, eta horri kaso egingo bagenio, kontraesan gogorrak izango genituzke ondoren esango dudan definizioarekiko. Ze hemen, azken 50 urtetan, gutxienez behintzat, bada definizio bat herriaren inguruan oso zabaldurik dagoena, inor kontra eramaten ausartu denean edo saiatu denean gutxienez, berehala hasten zaizkio kalifikatiboak jartzen, xenofobotzat edo arrazistatzat, eskuindartzat, kokatu izan dute berehala pertsona hau, eta ez zehazki imperialismotik bakarrik, baizik eta baita teorian herri hontako kide diren ahotik ere ez. Nik esan baldin badut lehen definizioaren arabera independentzia dela lehenengo helburua herri guztiena, herritartasunaren definiziorik ez dut eman, baina gutxieneko baldintza eman dut. Hau da, herri bateko kide izateko gutxienez herri horren bizirauperaren alde egon beharko zenuke. Eta uste dut logikoa dela, ez? Ez du zentzurik esatea inor herri bateko kidea denik eta era berean herri horren likidazioa nahi duenik. Era bat kontraesankorra da. Baina aldiz, hemen nagusien definizioaren arabera, hemen bizi eta lan egiten duen oro euskal herritarra da. Hori da buruan daukagun zerbait, nahi baldin badugu desikasi edo gutxienez proposatu horren inguruan hausnarketa bat, ondo legoke. Zer ondorio dakartza definizio horrek, zer ondorio dakartza definizio hori ontzat ematea. Hemen biziren oro baldin bada euskal herritarra, izan zintezke euskal herritarra eta ez independentista. Eta horri deitzen diote sentsibilitate desberdineko pertsona bat izatea, ez? Izan zaitezke beraz euskal herritarra, eta Euskal Herriaren likidazioaren alde egon. Independentziaren alde ez dagoenak, badakigulako independentziarik gabe herrien helburua barkatu. Zein den herri horien etorkizuna likidatzeko bidean daude, epe labur ertain edo nahi baldin bada luzean. Horrek gogorarazten dit duela, hilabete batzuk, Añorgan izan gendun eztabaida batean, erabakitzeko eskubidearen inguruan, bertan zan gazte batek, ez dute zer noski bere kontra oso gazte jatorra zen, eta esaten zidan, adibide moduan uste dut Barakaldo jartzen zuela, harentzat eremu ez oso euskalduna zelako, eta esaten zidan, Barakaldoko Jose Rodríguez Pérez delako asmaturiko batek, euskeraz tutik ere etzekiena Maule Zuberoan den edo Australiako lurralde bat den, La Rojako jarraitzailea den, ura ere euskal herritartza zuela berak. Eta gogoraz izidan, uste dut Garzón izan zela, esan zuena etakide izan zitezkela jakin gabe. Guk gure kasuan definizioaren arabera horixe egiten dugu, ez? Esan euskal herritar batzuk
ustez behintzat hala direla, eurek jakinez zarren, eurek euren burua espainol edo frantses bezala definitu arren, guretzat Euskal Herritarrak dira. Erabat paradogikoa da, baina horrela da. Definizio hori ontzat emango bagenduke, horrela da. Definizio horren beste ondorio bat izango litzateke, independentzia noski ja ez dela eskubide bat. Independentzia da proiektu politiko bat beste batzuen artean, alegia, independentzia proiektua da, menderakuntza, gure herriaren likidazioa, desagerpena, da beste proiektu bat, biak dira zilegi, egin behar den gauza bakarra da hautatu, azke bagina bezala, bozketa baten bitartez, eta maitza hori errespetatu. Hau da, zilegiztatu okupazio egoera, zilegiztatu gure herriaren suntxiketa, aukerak eta kontua besterik ez delako, ez? Ondorioz, ez legoke menderakuntzarik, demokrazian bizi gara, izan daiteke demokrazia defizitarioa edo utxune batzuk dituen demokrazia bat, baina azken finean gure erakunde propioak ditugu, erakunde horien arabera gure lurraldea ez da lurralde bat, ja gara 3 lurralde desberdinen batura konglomeratu arraro bat, non 3 erabakitzeko esparru topatuko ditugun edo horien bila joan beharko genduken, horrelako ondorioak ere badakartza definizio horrek. Bestalde, autodeterminazio eskubideak zentzua galduko luke. Autodeterminazio eskubidea da, herri batek, hau da, pertsonen talde batek, talde antolatu batek duen eskubide bat. Hemen alderantziz, sinonimoak balira bezala aurkezten dugu, baina hitz egiten dugu etengabe erabakitzeko eskubideaz. Esaten dugu, herri bat gara, beraz, erabakitzeko eskubidea dugu. Lehen eman duan definizioari heltzen badiogu, herri bat gara, independentziaren bila goazen neurrian. Baina horrek, eramaten baldin bagaitu gure buruari galdetzera ea independente izan nahi dugun edo ez, horrek ez du esanka ez bururik ez. Independentziaren bila goazen neurrian gara herri bat, independentziaren aurka daudenak noski beste herri bateko kideak izango dira. Orduan, pasatzen gara ere bai, kolektibo baten eskubidez hitz egitetik norbanakoen eskubidetaz hitz egitera. Dala, danok ezagutzen ditugun munduko hiritar bezala aurkezten zaizkigun ultranazionalista espainiar zein frantses hauen diskurtsoa erabat asimilatzea, ez? Alegia, eurek armen bidez, violentziaren bidez, mendeluzeko zapalkuntzaren bidez, ongi errotutako estatu bat atzean dutenean guri saltzen diguten ideia. Euskaldunak bete ari zarete independentzia eske eta nazionalismoekin eta taldeen eskubidez eta garrantzitsuena norbanakoa da. Baina noski, aurrez zuek guri inposatutako estatu bat atzean duzuelako, hitz egiten duzu horrela. Definizio honek edo sujeto politikoa horrela ulertzeak definizio hori ere ontzat emango luke eta pertsona hauen diskurtso horri zilegitasuna emango lioke. Era berean, onartuko genduke, eurek esaten dutena, ez? Gaur egungo egoera da, egoera normala, bizitzea tokatu zaiguna, ez dezagun galdetu zergatik, zerren ondorio den egoera hau. Hau da egoera, baketsua, deitzen diote. Orduan, zer da violentzia egoera ontatik ateratzen den guztia. Egoera hau ez da violentoa. Nonbait, noskiz, egoera oso violentoa da. Estatu bat baldin badugu gainean, 2 gure kasuan, estatu horiek noski violentziaren bidez ezarriak izan dira. Hau ez da 0 violentzia maila egoera bat, ez violentzia dena hor dago. Baina ez gara gai hori ikusteko, ez gara gai hori salatzeko ere ez. Gure ordezkari politikoak direnak, inoiz salatzen badituzte, aurpegiratzen badiete violentzia erabili izan omen dugula euskaldunok, ateratzen zaien gauza bakarra esatea bai, baina zuek ere bai, ze hemen torturatu eginda, edo borroka armatua praktikatu du estatuak, eta bar, ahazturikan, violentoena egungo egoera dela. Eta ez digula balio inork esatea ez dakitze violentzia kondenatzen duela, aurrez espaldin badio uko egiten, violentzia horrek baliatu duen egoera hau. Hau ez da kasualitateren fruitua, violentzia baten ondorio da, beraz inork violentziari uko egin nahiko balio, aurrez egin barko lioke uko
hemen dauden erakunde guztiei, hemen dagoen legedia guztiari, eta orduan izango luke agian sinesgarritasun pixka bat, gainuntzean eluke eukiko. Era berean, diskurtso horrek nolabait zurmamitzen du edo elikatzen du, dualismo berezi bat, zeinen arabera, pertsona batzuekin izan ditzazkegu nolabaiteko harreman puntuak euren ideologia ezkertiarra edo eskuindarra den neurrian, baina eurekin amankomunean ez dugu ze arazo nazionala, ez? Ez hemen ardatza bakarra da ondo funtzionatzen duena, frantseseko ongi dakite, espainoleko ongi dakite, ondo bereizten dute, ardatz garrantzitsuena dela ardatz nazionala. Guk ez. Gori bigarren mailan jartzen dugu edo biak batera eraman halko balira bezala planteatzen ditugu, eta beraz momentu batzuetan hauekin elkartu gintezke, urrengoan beste haiekin, sentsibilitate desberdinak soilik nola diren, hori ere egin genezake barkatu. Bueno, enaiz gehiago luzatuko, bukaeran gustatuko litzaidake inork kontra eramango balit, edo honen ingurua hausnartuko balu. Bukatzeko esango dudan gauza bakarra da, munduko herri guztiek, munduko herri zapaldu guztiek, amankomunean dugun gauza bakarra, edo bakarrenetakoa dela, gure borroka justua dela, bidezkoa dela, hau da, arrazoia guk dugula. Zan nahi, inork ez du eskubiderik beste herri bat zapaltzeko, beste herri bat okupatzeko, arrazoia gure alde dugu. Horrekin ez dut esan nahi noski horrekin bakarrik askatuko garenik. Badakigu hau arazo politikoa dela, arazo politikoa den neurrian, indarraren arrazoiak gehiago balio du, arrazoiaren indarrak baino arrazoia oparitzen baldin badiegu, orduan akabo, orduak gureak egin du, eta jarraituko dugu urte luzez, orain arte bezala, sujeto politiko bilagatu beharrean, objektu politiko hutsa izaten, imperialismoaren mendeko txotxongilo batzuk besterik ez izaten. Besterik gabe nahi utziko jot. Bueno, mila esker, Mikel, eta berak esan duen bezala nik ere hasi nahiko nuke hitzaldia zuei eskerrak ematen, zuei eta antolatzaileei. Zuei ona etortzeagatik, izan ere plazerra da, gure erkideekin honetaz jardun ahal izatea. Askapena bilatzen duen herri batek, eta gu bezala ezinean dabilen herri batek, ezinbestez egin behar ditu olako foroak sustatu, eta horregatik antolatzaile ere eskerrak, izan ere gogo eta foro bat, elkarrizketarako foro bat, helburu bera bilatzen dugun hoien arteko foro bat ezinbestekoa du herri batek bidea bilatuko badu. Bai? Horretaz gain, hemen entzungo duzuen diskursoa tamalez isilarazia da, ez dago hemen entzungo ez bazenute, ez zenukete beste inon entzungo, gure diskursoa isilarazia baita, imperialismoari ez zaio komeni noski, hemen bide bat dagoelako, independentzia bilatzeko bide bat dago, eta hori imperialismoari jakina ez zaio interesatzen. Eta imperialismoaren ideologia jakin gabe ere, ahotan darabilten euskal ustezko politikari hori ez zaila interesatzen gu entzutea. Eta beraz, ongi etorriak, hemen entzungo duzen diskursoa, hemen baino ez duzu entzungo, eta alde horretatik eskerrak ere antolatzailei. Bueno, hasi nahiko nuke, hasi ninteke beste zerbaitekin ere, baina Podemos partidu espainolari buruz hitz egiten momentu bat, ez berari propaganda egin nahi diodalako, inondik ere ez nahikoa egiten zaiota, baina adibide bezala hartu nahi dut, hainbat gauza errebelatzen dituelako, pixkat horren aurrean herriak daukan jarrera, eta hori dena desenmaskaratzeko herriak duen ezintasunaren adibide ezin hobea delako, ez da? Azteko, diskurso isilarazia dela esan dut gurea, eta adibide bezala esango dizuet adibidez gaur Podemoseko espainol bat egon dela irratian, gu saiatu garenean adibidez hitzaldi hau iragartzen Euskadi Irratian, eta Euskadi Irratiak ez digu utzi gu ara joaten, gu euskaldunak izaki eta euskaldunen helburuen alde izaki, ez digute utzi ara joaten, ez aigun uzten bezala beste prensa mota batean ere ateratzen, euskaraz bada ere. Eta aldiz Podemoseko orain partidu berriro diot espainoleko idazkari nagusi hemen izango dena,
Hori izan dute, eta denak goxo-goxo, berari entzuten, eta bere astakeriak entzuten, eta inork ezer erantzun gabe noski, hola liluratuta bezala, xarma duelakoan diskurso horrek, ezta? Podemoseko horrek beste hainbat gauzen artean, esan zuen aurrekoan, teleberrin ari nintzela, ze esan dizuet Podemoseko horretaz hasi nintekela, baina beste zerbaitekin ere, egunero entzuten baldin baititugu tontakeriak, bai? Baina horrek esan zuen, no somos independentistas, pero apostamos por impulsar el derecho a la autodeterminación. Eta herria lelotuta, tontotuta, hori entzunda ez dio ezer erantzuten, hola, liluratuta gelditzen da esan ez, bera, hauek lagun ditugu, hauek autodeterminazioaren aldeko dira, eta bar, hauek agian gurekin etor daitezke, eta bar, en fin, hori absurdoa da, ez da? Herria, erne balego, eta gero saiatuko naiz harakatzen pixkat, nondik datorkigun lelotasun hori, bai, kolonizatua bai gara, eta hori idatzia eta deskribatua dagoen sindrome bat da, kolonizazioarena, ez da? Erne egongo balitz, herriak hasteko esan beharko lioke, ez dela existitzen independentziara ez daraman autodeterminazio eskubiderik, hasteko. Autodeterminazio eskubideak ez du beste emaitza posiblerik. Hau da, independentziaz eta autodeterminazioak ekar dezaken zerbait beste zerbaitekin batera. Autodeterminazioak independentzia behar du baldintza bezala. Zu autodeterminatuko bazara behar duzu gainetik kendu determinatzen zaituen instantzia hori. Menderakuntzak kendu behar duzu gainetik, zu izan zaitezen zure burua determinatzeko agente bakarra. Beraz, independente behar duzu izan, aske behar duzu izan, orduan hasteko autodeterminatzen. Eta erabakitzen nolakoa nahi duzun zure lurraldea, nolakoa nahi duzun antolatu, zure etxeak, eta bar. Hori esan beharko litzaieke. Hau inporta zait esatea ez beraiei esateko, beraiei esatea litzateke desenmaskaratzea. Beraiek ongi asko dakite, hori. Hau interesatzen zait esatea, ze hau herriak jakin beharko luke. Autodeterminazio eskubidea hitz egiten denean, iruditzen zaigu dela bozketa bat, Mikelek ongi asko esplikatu den bezala, erabakiko dugun, zer garen eta bar, baina autodeterminazio eskubideak baldintza bezala dauka independentzia. Ez dago besterik, ez dauka beste emaitza posiblerik, bai? Hori bat. Baina garrantzitsuagoa, eta hori litzateke gauza bat, herriak berehala igerri beharko lukena, eta da, esaten dute ez direla independentistak, eta nik esango nuke, ara, ez dira independentistak eta independiente diren espainole ez diete hori esaten. Beraz gezurra da, jakina independentistak direla, independentista espainolak. Jende guztia da independentista, jende guztiak nahi du, herri orok nahi du libre bizi bere lurraldean. Eta pertsona batentzat bere herriak galtzen duenean independentzia hori sekulako galera da, sekulako sufrimendua. Hori ez da arazo nazional bat, arazo sozialetatik aparte. Hori da, arazo nazionala da, arazo sozialetan lehena, zapalkuntza horretarako egiten da. Zapaltzeko, jendea, lapurtzeko, bere ondasunak, menderatzeko, eta bai, psikologikokia konplejatzeko, eta hori sekulako drama da. Beraz, ez dago munduan independentista ez den inor. Existitzen dira hori bai, independentista espainolak, independentista frantsesak, independentista euskaldunak, eta bar. Beraz, hori esan beharko litzaieke. Ez baldin bazarete independentistak esan zazue, argi, independente diren hoiei, bai? Gainera, Podemos hemen presentatzen baldin badada, pentsatzen dutelako hau Espainia dela, bestela ez lirateke presentatuko, bai? Beraz, eta gure lagunak baldin badira, egin dezatela desmantelatu hemen daukaten egitura guztia, hau ez baita beraien herria. Bai? Hori litzateke gure lagun izatea. Gainerakoa, Siria sartzea da, eta guk ea ikasten dugun Siria hori antzematen, bai? Kosta egiten zaiguta. Ze pasatzen zaio gu bezalako herri menderatu bati, zergatik ez ditu igartzen horren evidenteak lirateken gauzak, ze hau nik dakidala inork ez dio esan. Ez Podemoseko inori, ez PSOeko inori, ez PPko inori ez dio esan. Bueno, ez dio esan, noski, pentsa zautelako gainera, hori demokratikoak direla, eta baina hor gero sartuko gara. Ze pasatzen zaio gurea bezalako herri menderatu bati, hola ezin jokatzeko, ezintasun hori eukitzeko. Bueno, esan duan bezala herri menderatua garela eta herri menderatu zaharra gara. Eta herri menderatu izateak baditu lehenago ere esan duan bezala efektu batzuk. Hain zuzen ere, imperialismoaren helburua da gu likidatzea, beste helbururik ez du, kontrako esaten bazaigu ere. Esaten altzaigu, euskara maite dutela, neurri batean, eta baina hori dena gezurra dagoen gainatzeko eta politikan denak balio du. Guk kontrakoa pentsatzen dugun arren. Baina gure suntxiketa, gure likidazioa, gure desagerpena da, imperialismoak gurekin daukan helburu bakarra, eta horretarako komeni zaio gu tontotzea, eta guk trama guzti hori
ez desenmaskaratzea eta hor harrapatuta bizitzea, bai? Imperialismoaren ideologiaren efektuz gaude horrela. Eta lehenago ere esan dut, hemengo politikariak direla esaten duten horiek, ze hemengoak izango dira, baina politika beste batzuen alde egiten dute, jakinek edo jakin gabe. Baina ideologia, imperialismoari komeni zaion ideologiaren araberari gara gure gatazka planteatzen. Bueno, ez dut esan, eta nahiko nuke zentratu pixka zertan izango den ere interbentzioa, nik hitz egingo dut, noski Mikelek bezala, subjektu politikoaz, baina bi aritik tiratuko dut, bata subjektu politikoa zein den, jakina, hau da, nor den Euskal Herritarratan horrez, naiz eta Mikelek bikain adierazi duen, hortaz, eta bestalde, uste dudan gauza bat ere, importantea dela uste dudan gauza bat ere aipatuko dut, eta da, subjektu politikoa ez garela berez izango, dagokigu izatea, baina horretarako zerbait egin behar da egiten ez duguna. Hau da, historian eta politikan izan zaitezke subjektu edo objektu. Subjektu politiko bezala jarduteko, herriak behar lukeen maila estrategikoa erdiesteko zailtasun baten historia da Euskal Herriaren historia. Ez du asmatu bide horretan. Eta ez da subjektu politiko, ez da horrela ageri munduan. Orain, tamalez, eta historian zehar salbuespen ohoregarri batzuk enduta, imperialismoaren politikaren objektu gara, tamalez. Beraz, ezintasun hori nik uste dut ere nondik datorkigun eta zer inberko genukeen subjektu bezala agertzeko munduan, hori ere esan beharra dago, ez baitugu asmatzen bidean eta hain zuzen ere hori da arazoa. Beraz, subjektu politiko izan gaitezke, jakina, eta badagokigu izatea, baina horretarako gauzak ezberdin egin behar ditugu. Printzipioz, ez baikara. Ari nintzen ideologiaz, ideologia oso gauza importantea da, ez zaio garrantzirik ematen agian, edo ez behar lukena, edo behar luken beste behintzatez. Ideologia da herri baten portaera edo jokaera determinatzen duen printzipioen multzoa. Segun eta ze printzipio multzo duzun, horren arabera egingo duzu jokatu. Modu batean edo bestean. Beraz, oso importantea da zuri interesatzen zaizun printzipioen arabera jokatzea. Gure kasuan, imperialismoari komeni zaion ideologiaren arabera ari gara mugitzen munduan. Berari interesatzen zaizkion gauzak esaten ditugu, berari interesatzen zaizkion gauzak egiten ditugu, naiz eta agian esaten digun ez zaizkiola interesatzen, gu horti joateko hain zuzen ere, imperialismoa beste zerbait izango da, baina tontoa ez da, politikan tontoa ezin baita izan, bai? Beraz, argi dago imperialismoari komeni zaion bezala ari garela jokatzen, eta bere ideologiaren arabera ari garela interpretatzen gure gatazka. Eta hor dago gure dramaren jatorria, gure dramaren funtsa eta pixkat hori dena. Ze ideologia klase interesatzen zaio imperialismoarena bezalako enpresa bati? Imperialismoa da munduan egon daiteken erregimenik totalitarioena, bortitzena, irudika dezakezuen bortizkeriari krudelena erabili du bere herriak konkistatzeko, beste herriak konkistatzeko, inbaditzeko, okupatzeko, baina inon, nik dakidala, inon ez da ageri imperialismo modernoa horrela. Normala den bezala, tontoa ez delako. Komeni zaio, batez ere, bere indarraren funtsa den violentzia hori kamuflatzea. Hori da bere ideologiaren helburu nagusiena. Ezin baitu inon agertu horren violento. Beraz, komeni zaio, guk ikustezagun ez violento bezala, berak esan den bezala, errealitate natural bat bezala, naturalki ezarria, hemen, aingeruek jarria edo, baina violentziak ez duela hor parte hartu, eta demokratikoa dela beraz, eta legitimoa hemen, bai? Hori litzateke pixka bat imperialismoari komeni zaion ideologia horretan gauzarik garrantzitsuena. Orduan eta totalitarioago izan, herri bat edo erregimen bat, orduan eta behar handiagoa du violentzia hori kamuflatzeko. Noski berari interesatzen zaio, hori horrela izan dadila, baina guri dagokigu hori desenmaskaratzea, eta behintzat bere funtsa den indar hori behintzat agerian izan dadila. Guk dena sinesten diogu, eta orduan ez dauka, ez da bere violentzia hori, bere violentziaren mehatxu hori bai, baina violentzia hori ez dauka iaia erabiltzeko beharrik ere. Jadanik sinetsi diogulako berari interesatzen zaion hori, eta beraz kolaboratzen ari gara azkenean, herri bezala diote. Gauza hauek
Hau da, absurdoa da imperialismoa bezalako enpresa batek bere burua agertzea demokratiko bezala, ez violento bezala, bakezale bezala, legitimo bezala, eta absurdoa da, hori argi dago. Baina mozorro hori, berari komeni zaion mozorro hori erabiltzen segituko du guregan efektu bat daukan bitartean, eta hemen bezala hori desenmaskaratzen denbora kentzen digun bitartean eta lana ematen digun bitartean. Beraz, horren gainetik beharko genuke, jakin beharko genuke nolako etxai gaiztoa dugun, zelburu duen, eta horren gainetik beharko genuke hemen agian antolatzen gure independentzia. Eta ez genuke hau esaten egon behar. Ez dut esaten zuengatik, nik ere berak esan duen bezala prozesu hori pasa dut, eta holako foroak agian egon ez balira, eta nire inguruan suertatuz balitzen horbait gauza hauetaz itzengo zidana, igual zuen bezala egongo nintzateke hor, hau dena agian jakin gabe, biktima garelako, imperialismoaren biktimak. Baina horren gainetik egon beharko luke herriak, bai? Antolatzen bere independentzia, antolatzen bere askapena, eta ez hau desenmaskaratzen, baina hala da. Gure ideologia gidatu beharko lukete gure printzipioek, bai? Zeintzuk dira gure printzipioak? Gu hemen ez gara ideologia berri bat ekartzera etorri. Gure ez da ideologia bat ere, nolabait esan. Gurea da, edozein herrik, edozein pertsona askek, gauzak aske begiratzeko gaitasun natural hori berrezartzea, hori da gure lana. Berezkoa dugun gaitasun bat, desikasi, berak esan duen bezala, kolonizazio kapak kendu, eta gauzak diren bezala, bere gordinkerian begiratzeko eta interpretatzeko eta izendatzeko gaitasun hori litzateke pixka bat lana. Ez da ideologia bat norbaitek bere etxean egin duela printzipio batzuk idatzi, eta da pasatzen zaigun hori, izendatzea, nor gara, zer pasa zaigu, zelburu dugu, enfin, edo zeinek nolabait esan bere buruaz agian, eta herri mailan ez baldin bada norberaren bizitza personalean, errezago behintzat egiten duen zerbait, bai? Beraz, izendatu ditzagun, zeintzuk diren gure printzipioiek, gure jarduna gidatu behar duten printzipioiek, nor gara? Harrigarria da honetaz hitz egin beharra ere, ez da nor gara. Hemen aritu gara, gu gaude, geure printzipioak, eta nor da lehenengo pertsona plural horren atzean dagoen. Gu gara Euskaldunak, Euskal Herria, hori da subjektu politikoa. Arazo bat duela pentsatzen duten hoiek, frantsesek eta espainolek hemen nik dakidala zute arazorik. Batez, hoiek ez dira hona etorriko, gu laguntzera edo gure fantasian dagoen bezala. Hoiek ez dute arazorik, hoiek ez dira gure kide. Arazoa dugula, sentitzen dugun hoiek, eta hortik atera nahi dugula argi daukagun hoiek osatzen dugu Euskal Herria. Euskaldunak, herri normalizatua bagina, hau da, herri aske bagina, ze hori da, herri normala izateko nolabait modu bakarra, hau ez genuke inongo zalantzarik eukiko, berak ere esan du, hau ez dugu irudikatzen, olako enkontru bat, Frantzian, edo Espainian, edo Alemanian, edo Senegalen, horre argi dute. Beraz, Euskal Herria da herri zahar bat, bere lurraldean bizi dena aspaldi, duela milaka urte, eta 9. mendean, historiaren atakei eta aurre egiteko, momentuko erakunde gorenaren babesa eskaintzeko gai izan zena, bere momentuan, beraz, subjektu politiko bezala jardun zuena, horretan asmatu zuen momentu horretan, eta Nafarroako erresuma eskaini zion bere buruari, babes bezala, Nafarroako estatuaren jatorria izan zitekena. Zein da gure gatazka? Gure gatazka da, inbasio batzuk izan genituela, 1900-etik aurrera, 1512an pixka burutetako konkista, eta geroztik okupazio erregimen batean bizi garela. Atzerritarrak etorri zaizkigu etxera, hemen gelditu zaizkigu, eta beraiek ari dira kudeatzen gure lurraldea, gure ekonomia, gure kultura, hori da gure etxean sartu zaizkigu lapurtzera, eta hor ezarri dira gure gobernari balira bezala. Hori da. Okupazio erregimen batean bizi garela, hori da gure gatazka. Oso importantea da gatazka zein den izendatzea, gatazkaren diagnostikoak berak erakusten digulako zein den botika, segun eta sintoma izan daiteke gaitz baten sintoma edo beste batena, baina zuk oso zehatz eduki behar duzu diagnostikoa zein den, bestela botika ez egokia emango diozu. Eta ikusiko dugu nola orain gatazkaren planteamendu okerra egiten den, eta hortaz botika ere, evidentemente okerra da ez. Zein litzateke, beraz, gure etxean sartu baldin bazaizkigu, orduan gure buruari eskainia baldin bagenion Nafarroako erresuma edo Nafarroako estatua, gure gatazka nazioarteko gatazka bada. Bi estatu menderatzailek
bi estatu okupatzailek gure etxea inbaditu dute, beraz, gu gara estatu okupatu bateko kide, eta gainean ditugunak dira bi estatu menderatzaileak, eta horko herritarrak. Beraz, okupazio erregimen batean bizi baldin bagara, noski, okupazio erregimen bat, berak ere esan duen bezala, Mikelek esan duen bezala, hori ez da gauza ingerutierra. Hemengo instituzioak, hemengo aparatu guztia, okupazio erregimen horren parte dira. Eta erakunde horien, batzuk gure bezala dauzkaten erakunde horiek, hemen egote hutsa da gure autodeterminazio eskubidearen kontrako atentatu bat. Gehiegikeriarik ere ingoz balute, ze horien aurrean baino ez du erreakzionatzen, herriak batzutan, presentzia hutsa da gure askatasunaren kontrako atentatu bat, etengabea. Bai? Instituzio horiek dira Frantzia eta Espainiako boterearen erakundeak. Botere hori kudeatzeko sortuak. Eta botere horrek hemen daukan helburua, lehenago esan duan bezala, da gure suntsipena, gure likidazioa, ez dauka besterik. Beraz, noski, esan dugu imperialismoak bortxara biltzen duela, irudikatzen aldu zen bortitzena, genozidioa, baina noski beti ezin du bortxa hori erabiltzen egon, eta bortxa handiko garaiei ziklikoki etortzen zaizkie beste garai batzuk ustez edo itxuran lasaiagoak. Imperialismoak garai lasaiago horiek erabili behar ditu bortxaz irabazi duen indar hori nolabait erakundetzeko jakina eta herriaren demografia modifikatzeko. Hori da kolonizazioa eta hori da asimilazioa. Hau da, hemen baldin badago saiatuko da gure herria likidatzen eta noski hortarako prozedura batzu badaude. Kondizionamendu psikologikoa haurtzarotik hezkuntza sistemaren bitartez eta belaunaldi askotan barna. Koloniak implantatzen ditu, noski, eta asimilazio prozesua martxan jartzen da. Hau da, esaten dugunean herri bat likidatzen dela edo desagertzen dela, da horko herritarrak hiltzen direla jakina, hori da konkista bat, eta hori da genozidioa. Baina horrez gain, egon daitezke pertsonak bizirik hemen, baina jadanik euskaldun ez direnak. Bai? Beraz, konpartitzen dugu gure lurraldea atzerritarrekin, eta atzerritar horriekiko daukagun proportzioa imperialismoak etengabe modifikatua da. Beraz, ezin dugu behin ere sartu gehiengoak edo gutxiengoen afera horretan. Hortan bai datza kolonizazioa, hortan datza imperialismoa, suntxiketa hori da. Beraz, beraiek modifikatutako hori, maioria horiek behin ere ezin ditugu jarri baldintza bezala gure helburuak nolabait esan legitimatzeko. Zer behar du herriak? Independentzia. Behar bat da, beharra. Gero eta urgenteagoa. Imperialismoak azken urteetan ideologikoki ere sorrarazi digun involuzioa ikaragarria da eta alarma guztiak pizteko egoeran gaude. Beraz, behar bat da. Gure bezalako gatazka batek bi soluzio baino ez dauka. Naiz eta esaten zaigun, berriro ere guen gainatzeko eta beste bide batzuk arditzagun eta bi soluzio baino ez dauzkada asimilazioa, hori da imperialismoaren azken helburua, gure asimilazioa, gure desagerpena edo independentzia, biziraupena. Ez dago besterik, beraz, herriaren beharra da eta hel diezaiegun otoi horri bestela gureak egin du. Eta gero talenago, gainera. Bai, ez da dila mesedez berandu izan. Etxeko jabetza rekuperatu behar dugu, hori da kontua. Eta nahia ere, beharra bezala independentzia da. Ez zaio galdetu behar herriari, berak bikain esplikatu duenez, nien naiz horretan sartuko, baina ez dago munduan bere herriaren independentzia nahi ez duen herri bat, ez da existitzen. Beraz, ez zaio galdetu behar. Galdetzea da, hemengo herritarrak nazionalitatez berdineko pertsona guzti horiek osatzen dugula, pentsatzen baldin bada, diagnostiko okerra egiten baldin baduzu, noski aterabidea izango da okerra, baina hemen ez da ezer galdetu behar. Independentzia nahi dugun horiek osatzen dugu Euskal Herria. Eta egon liteke modu inkonstiente batean, agian independentzia nahi ez duena, baina frantses eta espainol ere sentitzen ez dena. Horiek jakina subjektu politikoaren parte izan daitezke. Bai, ez du zertan izan erresistentzia ageriko batean dagoena, bakarrik subjektu politiko, baina desde luego frantses eta espainol daukana bere buru, espainoltza daukana bere burua, berak esaten dizu, bera espainola dela edo bera frantsesa dela, beraz ez da Euskal Herritarra.
Nik ez dut ezagutzen alemana eta txinatarra den norbait, edo ez dut ezagutzen frantsesa eta ez dakite errusua den norbait. Baina hemen nunbait ez dakit zergatik hemen posible da izatea euskalduna eta espainola. Harrigarria da. Noski, Extremadurako bate ere izan daiteke estremeñoa eta espainola, baina nazionalki espainola da. Hemengo espainolak dira. Gu ez gara frantsesak, ez da? Gu ez gara espainolak. Beraz, frantsesak eta espainolak ez dira euskaldunak. Errez da? Bueno. Gainera, nahi hori, independentzia nahi horretan, hau da, okupaziopean dagoen herri menderatu bat nola azaleratzen da? Non ikusten da? Berak definitu du herria zer den, zer ez den, hau da, zeintzuk lirateken pixkate baldintzak edo, baina azkenean, herri baten existentzia ukaezina da, ez baldin baduzu bere txuntxipena nahi. Nork ukatzen du gure existentzia? Gure txuntxipena nahi duten horiek, bestela soziologikoki ukaezina da herri baten existentzia. Baina ukaezina da nahi horretan, hau da, imperialismoak gu suntsitzeko egiten duen indar horretan, guk egiten dugun erresistentzia, indar horrek ez gaitzan irabaz, erresistentzia horrek erakusten du herri bat dagola. Bizirauteko gogorretan, erresistentzia gogorretan, hor dago herria. Hori egiteari uzten dionean, herria ez dago. Eta bidean gara. Bai? Gero eta gehiago kolaboratzen dugu, imperialismoak eskatzen digun guztian, gure borondatez parte hartzen dugu, eta hori oso arriskutsua da. Ez da bakarrik berak eskatzen dizkigun gauzetan parte hartzen dugula hala behartuta gaudelako. Sistema baten barnean egotea ez da posible erabateko ilegalitatean, erabateko resistentzian. Sistema antolatua da, kanpoan bizitzea ezinezkoa izan dadin. Baina gure borondatez parte hartzen baldin badugu berak eskatzen digun horretan eta violentziaren mehatxurik gabe hori oso arriskutsua da. Herri horrek utzi dio erresistente izateari. Asimilazioa da hori. Hori da asimilazioa. Gu bozkatzera baldin bagoaz, espainol bezala goaz edo frantses bezala goaz. Eta gure borondatez. Legitimatzera, hemengo erakundeak, legitimatzera hemen espainolek eta frantsesek daukaten botere hori. Bai? Bueno. Hori litzateke gure jarduna gidatu beharko luketen printzipioak. Baina horren ikusi dezagun zeintzuk diren gure jarduna edo herriaren jarduna agerian dagoena gidatzen dutenak. Nor gara galderaren aurrean ez dute esaten Euskal Herria, independentzia nahi duten horiek eta bar, baizik eta gizarte bat, jendarte bat. Ez dakit konturatu zareten, baina aspaldi ez da herri hitza erabiltzen euskal politikarien, edo euskal politikariak direla esate duten horien ahotan. Herria ez erabiltzen. Gizartea, hiritarrak, ez da kasualitatea, hizkuntzaren erabilera behin ere ez da kasualitatea, behin ere ez da inozoa. Eta ez dakit beraiek konturatzen diren, edo imperialismoaren kutsadura den, baina hala erabiltzen da. Beraz, jendarte hori da frantsesek, espainolek eta euskaldunek osatutako jendarte bat, bai? Ez dakiena zer den, eta erabaki behar du zer den, harrigarria ez da. Noski hemen bizi baldin bagara, hiru nazionalitatekoak, erabaki beharko da, euskalduna garen, frantsesa garen, espainola garen, bozkatuko dugu, eta frantsesek irabazten baldin badute, orduan frantsesak izango gara denak, edo nola da, pixkate absurdoa. Zer pasa zaigu? Gure arazoa hoientzat ez da okupazio regimen baten pean bizi garela. Okupazio regimen baten pean bizi garela, aitortzen duen edozeinek argi du hor aterabidea bakarra dela menderakuntza hori gainetik kentzea, zama hori gainetik kentzea, askatasuna lortzea, independentzia lortzea. Hemen arazoa orain da ez digutela guztien erabakitzen. Ara, utziko baligute, demagun uzten digutela erabakitzen, jadanik gure demografia erabat trukatua dagoenean, eta jadanik ja minoria bat garenean uzen digute, eta orduan ja ez dago konfliktorik. Bai? Gatazka politikoa ere esaten zaio orain, etaren jardunak sortu duen horri, eta orain nunbait horren ondorioak konpontzearekin eta aski litzateke, eta ez dakit konturatzen zareten, baina ze alde dagoen, orain esaten nahi naizen printzipio hauek, eta lehenago aipatu dituan printzipio horien artean, kontrakoak dira. Zer nahi ere noski ez dakigu, hori independentzia, zer behar dugu barkatu, independentzia ez da behar bat, noski okupazio regimen baten pean bizi ez baldin bagara, herri menderatuaz baldin bagara, independentzia ez da behar bat, aukera bat da, bai? Eta gainera independentzia, aukera bezala da, baina beste arazo batzuk ere baditugu, arazo sozialak esaten dieten horiek, noski arazo nazionala hauentzat ez da arazo soziala, eta arazo nazionala da arazo sozialetan lehena, bai? Hori da imperialismoak ere sartu digun beste ziri bat.
berak ere esplikatu duen bezala, eskubide sozialak eta herriarenak bereiztea. Zer nahi ere ez dakigu, ez dute onartzen, hemen frantsesak eta espainolak eta euskaldunak gaudenik, beraz atzerritarrak eta bertakoak, beraz kolonizatzaileak eta kolonizatuak, menderatzaileak, menderatuak, enfin, nahi duzuen sinonimoak erabili, hori ez da onartzen, jentarte bat gara, eta orduan galdetu behar zaio gizarte horri zer nahi duen, bai? Sensibilidade ezberdinak dira. Bai, sensibilidade ezberdinak badira jakina, baina denak ez dira demokratikoak. Hemen, herri menderatu batean demokratikoa den politika bakarra eta demokratikoa den borroka bakarra independentziaren aldekoa da. Demokraziak oinarrian dauka herriaren boterea. Bai? Herria, noski ez da gauza abstraktua, herriak zehatzak dira, beraz da herri konkretu batek daukan boterea. Beraz, demokraziaren oinarrian autodeterminazio eskubidea dago. Herri bat libre. Hori da demokraziaren funtsa. Beraz, nik esaten baldin badut, independentziaren aldekoa ez den politika oro, ez dela demokratikoa, naiz iritzi bat esaten ari naiz esaten egia bat. Hala da. Gainerakoak izango dira politikak noski, baina ez dira demokratikoak. Bai? Imperialismoarenak dira. Beraz, subjektu bezala izateko, eta honekin ja nahiko nuke bukatu, batez ere, lehenago nola esan dudan erresistentzian ikusten dela herri bat, erresistentziari heldu behar diogu. Imperialismoaren azpian egin daiteken gauza bakarrenetakoa da erresistentzia, erresistitu, gure suntsipena bilatzen duen indar horren aurrean erresistentzia egin, eta klase politiko bat sortu, bilatu, aurkitu, ez dakit nola, jakingo duena ofensiba noiz egin. Ofensiba, insurrekzioa, altxamendua, klase politiko horrek jakin beharko du zer den politika. Hori da, herri honek izan duen beste zintasun bat edo zailtasun bat. Ez du ulertu politika zer den. Gu zintzoa gara, eta konfunditzen dugu politika moralarekin, etikarekin, zer den ona, zer den txarra, eta politika ez da hori. Zu saiatzen zara bestea konbentzitzen, zure arerioa den konbentzitzen edo berari eskatzen, zuk indarrik ez duzula pentsatzen duzunean. Indarrik ez baldin baduzu, bera behartzeko egin nahi ez duen hori egitera, eta zuk nahi duzun hori egitera, indarrik ez baldin baduzu noski egin beharko duzu besterik gabe bere errukia bilatu. Bai? Baina hori ez da politika, hori beste zerbait da. Politika da indarra. Eta hori da Euskal Herriak behin ere ongi ulertu ez duen gauza bat. Indarra hori kudeatzen. Beraz, behar dugu klase politiko bat, edo gobernu bat, herri batek daukan hirugarren osagai funtsezkoa, behar dugu gobernu bat, ongi gidatuko duena herria, eta herriak duen indar hori ongi bideratuko duena helburu bakarraren bila independentzia dena, bai? Klase politikoak egin beharko du baita ere indarrak neurtu, bai herriarenak, bai etxaiarenak, zertan garen indartsugu, zertan den bestea indartsu, zertan den ahul, noiz jokatu bataila bat, noiz ez jokatu, noiz etxean egon, isilean, pistarik eman gabe, hori da estrategia, baina herri honek ez dauka estrategia bat. Helburuak ere ez ditu argi, esango diazu ez? Bueno, besterik gabe esan dizuedana, independentzia behar dugu gure biziraupenagatik, guregatik, gure duintasunagatik. Herria ez da gu gandik aparte dagoen zerbait. Gu ezin gara aske eta zoriontsu bizi, aske ez den herri batean. Beraz, guregatik heldu diezaiogun horri eta antolatu dezagun independentzia hori gabe gureak egin baitu bai. Hori da. Bueno, eskerrik asko, Bilei, eman dago hitzaldiagatik. Gero bukaeran argituko dugu Mikel eta Bilon artean izan dugun eztabaida txiki bat, zuei botako dizuet galdera. Bitarten, zuen txanda dagoen, zerbait esan nahi dunak edo galdetu nahi dunak, eskua altxa dezala eta mikrofon bat emango zaio. Hitzaldia euskeraz izan da, baina nahi dunak espainolez bota dezala, bota nahi duna. Eta beste ohar bat, laburrak eta zehatzak izan, mesedez, ze bestela ordua gaina etorreko zaigu eta oso gutxik hitzein ahal izango duzue. Kaixo, gauza bat, ni jakin nahi dut zuet talde politiko antolatu bat zeraten, talde politiko antolatu baten moduan daukazuten programa bat, estatutuak eta bar,
eta baita ere helburuko politiko bat zehaztuta, idatzita, eta horien artean, baldin badago erabakita, eta nola baiten ja erabakita, ze nolako sistema politiko eskatzen dezute o amesten dezuten gure Euskal Herria independiente horretarako. Hau da, sistema politikoa, independentzia argi izan dezute, ez dakit zigur, aipatu dezuten regimen ekonomikoa, politikoa, o taldearen artean jarrera desberdina dauden horretaz. Bueno, zerbait erantzutar, zerbait. Egindako galderak erantzutarren talde politiko bezala ia estatutuak ditugun edo ez dauzkagu estatutuak. Helburu bakarra da independentziari zerbaitetan lagun badiezaiokegu horretan laguntzea. Oraingoz, hanek esan duen bezala tamalez, jardun behar dugu arazo politikoa hain larri baten aurrean, oraindik ere, ia sujeto politikoa nortzu garen argitzen. Lehen esan dut momentu batean, herri guztien helburua eta ia talde guztien helburua dela bizirautea, ez? Gure taldearen helburua ez da bizirautea. Ni besteak beste oso urturi jartzen naiz horako hitzaldiak ematen, nire helburua izango litzake berehala disolbatzea taldea ikusten dualako herri hontan badala lidergo bat, herri honen estrategia zuzen bat bideratuko duna independentziaren bila. Estatututan zerbait idaztekotan hori idatziko nuke, ez? Ia lehenbailen disolbatzen garen. Eta bestetik independentzian ondoren ze programa politiko edo ia pentsaturik badugun galdera hori, erantzungo nioken gauza bakarra da demokrazian edo ahalik eta demokratikoena den egitura politiko bat nahiko gendukela, jakini demokrazia perfektua ez dela existitzen, baina hortik haratagoko programa politikorik ez daukagu, besteak beste badakigulako hori ondorengo lan badela, ze aurrez, independentziaren aurrez horrelako helburuekin haste baldin bagara, gure arteko zatiketa besterik ez dugulako lortzen. Nik bakarrik esango dut erderaz, esateko euskeraz niretzat oraindik zaila da. Quisiera haceros una pregunta porque me llama la atención que he escuchado durante muchas charlas, en realidad yo creo que este tipo de charlas nos dirigimos a una élite de Euskal Herria, en realidad somos una élite, aunque parezca mentira. Me llama la atención como en España Podemos ha incendiado la península, una cosa curiosa, y cómo en Euskal Herria hemos tenido multitud de anécdotas, en el sentido de, yo qué sé, las guerras carlistas, Sabino Arana, yo qué sé, la transición, mil cosas, pero siempre estamos teorizando sobre el futuro, cómo los vascos podemos ser vascos. Es una cosa curiosa, me llama la atención. Cómo en vez de estar, plantear, Anne decía, por ejemplo, cuál es nuestra lucha, y me llama la atención como, no sé, pues siempre teorizamos sobre qué tenemos que hacer los vascos, pero es que lo que tenemos que hacer, y me llama la atención como los políticos, que tenemos todos los políticos, absolutamente todos, están participando en las instituciones sin hacer nada efectivo. Yo, a mi modo de ver, y me gustaría que me contestarais, no sé, en Euskal Herria tiene que salir, es decir, un personaje o varios personajes que incendien el país, que incendien, pero con la teoría y con la práctica, no teorizando qué somos, qué es la independencia. No, hay que hacer, no sé, Zabaldu, tenemos que, digamos, de tal manera que el pueblo vasco diga, hostias, este es el camino. Pues que nos quedamos aquí. Espainolez erantzungo diot, ez? Euskaraz, ongi da. Bai, galdera hori ez litzaiguke guri egin behar, esango nuke hemen gaudenak, zerretengatik gaude, konturatu ginelako bere momentuan hori ez zela bidea, oker zabiltzara konturatzea ez da bekatu bat, jakina, hori herriari pasa beharko zaio, ernetu beharko da, lehenago hola hasi naiz hitzaldia, behintzat ni hola, ernetu beharko du, lelotuta dago. Eta hori herri menderatu askori pasatzen zaien gaitza da, ez da guri bakarri pasatzen zaigon gaitz bat.
Teoria esan duzu, teorizatzen dela, baina teorizazio egoki bat beharrezkoa da. Noski praktikari gabeko teorizazio bat ez da posible, baina teoriari gabeko edo teoria egokirik gabeko praktika antzua da. Eta ingurura begiratu besterik ez dago. Zenbat borroka antzu egin duen gure herriak, zenbat biktima sortu diren gureak, herria bera da biktima bat, ez dugu asmatu bidean, beraz, zergatik printzipioak ez direlako egokiak, beraz, printzipioei heldu egin behar zaie. Eta jendeak zergatik ez duen segitzen, zergatik klase politikoak, euskalduna dela dioen klase politikoak, euskalduna izango da, baina noren aldeari den politika egiten hori beste kontu bat da, baina horiek zergatik ez diren konturatzen, bueno, hori beraiei galdetu beharko litzaieke. Nik deia egiten diot herriari konturatu dadin, nori jartzen dion konfiantza, ez da. Ni sinetxita nago herria badela, herriak independentzia nahi duela, eta eginkizu bat eman diela politikariei. Politikari horiek ez baldin badute eginkizun hori betetzen, erretiratu emerko zaie konfiantza, eta beste batzu jarri. Politika egiten da irabazteko, ez baldin badute balio, beste batzu jarri beharko ditugu. Baina hemen borondatea eta holako gauzak eskertzen da, saritzen da, borondate ona zuen politikariarek eta. Ez dakit, zuk zerbait gehiago esan nahi duzu. Ez behar bada, honekin da horreko galderakin lotuta ez, hanek esan du bere interbentzioan, ez independentzia ez dala gai sekundario bat, dala hil edo biziko zerbait. Nik nire goera zorionez guendik ez dut ikusi horrelako erio egoera batean, baina nire burua ez dakit itxasuan itotzear balegoke buruan gauza bakarra, izango nuke ia nola kostaldera iritsi. Nintzateke hasiko, bueno, eta kostaldera iristen naizenea, amaiketako egingo dut nire lagunakin, zea faldukote dut gabian, ez dira konparagarriak. Aurrenengo gauza da independentzia, eta ondoren etorriko dira etortzeskotan gainontzeko danak. Independentziarik gabe daukaguna eriotza dalako. Hemen ordea alderantziz egiten dugu, independentzia uste dugu beti, ez da egite, ene urtetara, izan daitezke 20, 30, 40, zenbat gehiago hobe, eta bitartian jarrutegu gainontzeko dana konpontzen, jakitun izan gabe, botereik ez baldin badaukagu ezer ezin dugula egin, ez? Baina, bueno, hori hanek ere esan du guri galdetzea alperri da, ez? Gainera, independentzia ez da bakarrik lehenengo helburua dela eta gero etorriko direla bereste arazoi heltzea. Beste arazoen konponbideari heltzeak suposatzen du independentzia. Independiente izan gabe ezer ezin dugu konpondu. Herri honek daukan arazo guztiak, horrenet dauzkan arazo guztiak, independentziaren beharra dute konpontzeko. Euskaldun bezala konpontzeko. Ni normalki Holandan bizi naiz, eta konstatazio bat, hemen dago kristoren gatazka. Eta oso erresa da hori ikustea. Edabideak entzun, irratia entzun, telebista ikusi, egunkari irakurri, eta han ura Holanda herri aske bada, eta dauden debate guztia dira konstruktiboak. Eskerrak, A esaten du eskubiak, C esaten du, gero sortzen da erdiko zerbait, behan dira debate normalak. Hemen ez, hemen Euskadin, Euskal Herrian, beti dago gatazka. Batzutan euskera da, hor ikusi dugu Gipuzkoako Foru Aldundian kontra egon diren helegiteak, beste gatazka bada orain Kutxabanken sortu dana, zeren estatu espainolean normala, omen zan biktimaren aldeko eta zer laguntzea eta diru ematea. Hemen beti gatazka, berrien bi eren gatazka da hemen. Hori konstatazio bada, hori bat. Bestea da, oso gauzan, orain gizartea dago alako individualizazio edo individuazio prozesu batean. Alako olatu neoliberal bat dago, ez dakit zer, hor ikusten da, identitate solidoa, identitate likidoa, olako eztabaidak. Nire ustez, lehenbizi norberak egin behar du hausnarketa. Ezuk esan dezuna, desikasi, imperialismo espainol eta imperialismo frantzesaren zari, badaude beste imperialismo batzuk, Errusiarra, edo ez dakit zer, beti izjarri esan behar izena eta abizena.
Guk gaude imperialismo espainol eta frantsesaren menpean. Norberak egin behar du desikasi. Eta gero berriz ikasi gure historia, gure sentimentua, gure borondatea, eta gero nire ustez hau egin behar dela kolektibizatu. Eta hau nun ikusten da oso gertu, Katalunian ikusten da. Katalunian zer egin da, hasieran zian katalanistak, baina orain katalanistak gina bihurtu dira independentistak. Eta miragarria da, zeren ez bakarrik abertzaleak eta benetazko katalana, baizik baita inmigranten bigarren edo hirugarren generazioa. Orduan, igual, izan behar dugu pixka bat pragmatikoak. Beiratu behar dugu inguruan. Zer ikasi dezakegu? Zer kopiatu eta egokitu dezakegu gure estrategiarako? Holandan bizin ezen, eta gauza pixkat distantzia, helikoptero ikuspegiz ikusten ditudanez, igual niretzako erresagoa da hori nota lerro nagusi horiek ikustea. Zementuzko alako gauza baten azpian gaude, eta igual zailagoa da. Hori da, besterik ez. Lehenengo zorion du hitzaldiagatik zoragarria izan da, nik uste dut askorendako eta tartean niretzat momentu honetan hau entzutea dela, kriston askatasun, ez dakit, momentua. Mikelek aipatu dut, eta nik uste dut importantea dela desikastea eta ausardia izatea. Euskaldun independentista eta herri honekin oso arduratuta, barrutik oso arduratuta garen askorentzat. Ni batez ere kezkatzen abena da, hemen entzun dugun diagnostiko honetatik, gero benetan herri honen zati handi batera dagoen saltoa. Saltoa dalako itzela. Urte askotako kolonizazio prozesuaren eta asimilazio prozesuaren ondorioa da. Eta hori ez da inoren gure errua behintzat ez dut uste danik, eta ez dut uste gure burua zigortu behar dugunik horregatik, ez da? Iruditzen zait, privilegio hutsa dela batzurendako hau jakitea, desikaste prozesu horretan sartzea eta poliki-poliki berri doa andamiatzen hastea zein da gure iparra. Nik uniko elkarteari nolabait eskatuko nioke pedagogia eta divulgazio lan horretan alegin bat egiteko. Ulertzen dut zaila dela kontestua, edabideak, hezkuntza, gauza asko ditugu neurri handi batean kontra, baina uste dut hemen dagoen ezagutza egin behar dela zabaldu. Eta iruditzen zait gainera herri honetako jende askok badaukatela beharra osasunaren alde bada ere, eta poroak irekita edukiko lituzkela mezu hau jasotzeko. Eta orduan alde horretatik, iruditzen zait hemen dagoen ezagutza hau egin behar dugula kolektibizatu, hori bai. Eta ez da lan erreza, baina nik uste dut bide hori izan daitekela biderik sendoena gure etorkizuna eraikitzen hasteko. Galdera bat, Estatu espainol eta frantsesaren botazioak, edo, han bertan botoa ematea, era guztietako botazioak, autonomikoak, orokor espainolak, municipal espainolak, nola oztopatu du, nola desmobilizatu du gure herria bere independentziaren bidean topatzeko edo bere independentzia lortzeko, eta bere estatu propioa aktibatzeko edo martxan jartzeko, hori da. Ulertu zaitez. Bozkek ez dakiz ze lilura sortuten beti iruditu zaigu bozken bitartez etorriko zaigula boterea, eta indar erlazioa, lehenago aipatudan politika dela indarra, eta hori ezakit esan dudan, indarra erlazioa jokatu behar du herri batek beste bat gainditzeko norabait esan gure askatasuna horrela lortuko dugu indar erlazioan guk garaile garenean, bai? Batzuk ulertzen dute indar erlazioa dela zenbat parlamentari ateratzen diren eta hori ez da indarra. Instituzioak, lehenago ere esan dut nahita, iruditzen zaidalako oso importantea, hemen dauden instituzioak ez dira neutralak, norabait esan ez da hemen dagoen eraikin bat, eta segun nor sartzen den, orduan kolore bat hartzen du edo beste bat hartzen du, ez da hori. Instituzio horiek dira botere espainol eta frantsesaren ordezkari.
Hor trinkotuta balego bezala beraien boterea. Beraz, hor sartzen denak egin dezake botere hori kudeatu. Botere espainol eta frantsesa kudeatu. Horrek suposatzen duen arriskoarekin. Berak emate izkizu gauzatxo batzuk, noski, ez balizu ezer emango, hor egoteak, ez baluke trukean ezer, oso nabarmena litzateke hor ez dagoela ezer, trukean emate izkizu uskeri batzuk, noski, hor egotearen truke saritzen zaitu, eta esatizu, bueno, hemen baldin mazaude, emango izkizute ezakit eskumen batzuk, eta gero dana gezurra da, baina, bueno, behintzat itxura hori ematen du ez, baina zuk trukean ematen diozuna, da imperialismo frantses eta espainiarrari bortitzenak, tokatu zaizkigu gainera, hoiei ematen diezu legitimazioa, da, esatea hor daudela, modu zilegi batean, bozka batzuk egon direlako, eta adibidez, irabazi dute, ez? Esan duten Nafarroan, Barzinak irabazten baldin baditu, hauteskundea jendeak pentsatuko du, irabazi dituela. Zilegi da bera hor egotea. Eta zure bozkarekin ari zara hori zilegiztatzen. Noski, hainbeste sartu zaigu hori, non iruditzen zaigun, hauteskundeak ekartzen dutela boterea, eta hauteskundeak behin ere zute ekartzen boterea. Botere espainolak, edo botere frantsesak jartzen ditu hauteskundeak, bere boterea hor bermatzeko, eta lortzeko figura indigena batzuk botere hori kudeatuko dutenak. Baina botereak jartzen ditu hauteskundeak behin ere zute boterea ematen. Hauteskundeak onak izateko beharko lukete izan libreak. Hauteskundeak libreak baldin badira, hauteskundeek ez dute askatasuna ekarriko, honezkero badugulako. Eta ez baldin badira libreak ez dute balio. Ez hauteskundena hori desmontatu beharra dago, horrez baitago ezer. Eta noski zer pasa da? Karo, hor jarri dela indar guztia, eta hor ez dagoela ezer, eta jendea desmobilizatu da. Herri honek borroka egin du. Oso oker, oso itxu, jakin gabe, zer den politika, zer den zeintzu diren bere arauak, eta sufrimendu asko dago, eta herritar askok eta normala da, zilegi da, oso humanoa da, amore eman du. Herri honek etengabeko borrokan daramatza zakizen bat urte, zenbat mende, eta etekina oso txikia izan da. Desmobilizazioa normala da. Noski, behar da klase politiko bat, gobernu bat, gidatuko duena herria, bere borondatea den independentziarako bidean, baina modu argi batean eta zentzuzko batean borrokan. Etekinak emango izkigun borroka batean, ze etekinek ematen ez digun borrokarako etxean egotea hobeki, resistentzian. Eta norbaitek esango digu, orain da momentua, orain atera kalera, edo orain ez bozkatu, orain zergak ordaintzeari utzi ezakit. Ze politika ez da teoria bat, eta politika da praktika bat ere, printzipio batzuk izan behar dituzu, baina hori momentuak esango digu, aliantza internazionalek, eta baina behar duzu gidari bat esango dizuna, noiz mugitu, noiz ez, eta beti etekinaren bila. Politika edo egiten da irabazteko edo egiten. Eta hemen beti egiten da egiteagatik, behin ere ez dugu izan irabazten, kontrakoa, eta noski jendea desmoralizatuta. A ber, pixka bat zehatzea noa, esplikatzea noa, nik ze ateratzen duan bilara honetatik. Nik ikusten dut, hiru bide ikusten ditut independentzia lortzeko bideak, ezta? Bat izango litzake, borroka armatua egin, gerra bat egin, independentzia lortu. Orain arteko gerrak, galdu egin ditugu, horregakoa, irabazi zen, beste dana galdu egin ditugu, gerrak, eta horrela gaude bezala. Bigarren bide bat izan diteke, aitaponteko bat edukitzea. Adibidez, estatu balkanikoak lortu zituzten beren independentziak atzean Alemania eta estatu batuak zeuzkatelako, Errusiaren indarra, ahultzeko asmoarekin. Eta horiek esan zuten, hauek independenteak izan behar dute, eta independenteak dira. Eta beste bide bat, nik ez dakit, hauteskundeak, edo autodeterminazioaren nik hori ikusten, beste biderik ez dut ikusten, hiru hauetatik. Zuek esaten duzue, hauteskundeek ez dutela zertarako balio, hori dela, imperialistek montatu duten andamiaje guztia, nolabait eustea, horri eustea, ez da? Orduan, ez dakit, ze alderdi politikoekin jai dago, hori argi dago.
alderdiak berak esaten du, gizartearen zati bat dela. Orduan, alderdi horren nahi du, gizarte horren ahalik eta sektore handienak eta honenak bereganatu eta prestatu independentziarako. Orduan, sektore horiek kolonizatu eta kudeatu nahi ditu. Zenbat eta gehiago eta hobe. Baina, klaro, alderdi diferenteak daude. Oso diferenteak, ideologia diferentekoak. Besteak ere, sektore horieak zatu nahi dituzte, irabazi, kolonizatu eta kudeatu. Orduan, alderdiekin jai dago. Hortik ez dago independentziarik, nik horrela ikusten dut. Orduan, konkretuki, ze proposatzen duzue independentzia hori lortzeko? Zuen ustez, zein da bidea? Osea, hauteskunde eginez, aitapondeko horik ez daukagu. Gerra danak galdu inditugu. Orduan, oso ondo dago, jakitea, herria kontzientziatu egin behar da. Eta deskontzientatuta dago, ez gara iristen, herriaren gehiengoa lortzea, kontzientzia independentista ez dugu lortzen. Ze proposatzen duzue, ze bide proposatzen duzue, Euskal Bidea azaldu da, orain dela gutxi, sortu atera du Euskal Bidea. Ez dakit, alderdi batena da, eta PNV-rekin alkartzeko oso zaila ikusten du. Eta PNV-rik gabe, hemen independentziarik ez da lortuko. Orduan, ze bide ikusten duzue? Bidea, ez esplikatu ze pasatzen dan. Ez deskribatu ze pasatzen dan, baizik beste pauso bat eman behar dugu. Positiboki pauso bat eman behar dugu independentziarago. Ez dakit esplikatu nahi zen, neuk ere ez dago adoso argi, ez dakit. Bueno, argi etzaitena gelditu da, momentu batean iruditu zait esan dezula, hirugarrengo bidea hauteskundeana balekotzat jotzen dula edo posible bezala, edo gaizki ulertu dut. Nik ulertu du, ez. Gure ikuspuntutik, bai. Nik ulertu dut hori, zuen hauteskundeak engainu bat dela, hauteskundeak engainu bat dela, hala da, klaro, imperialismoak eta dominatu gaituztenak jartzen badima dute, horien helburua argi dago, konstituzioaren helburua da herriak desagertzea, suntsitzea, hori da helburua. Eta ea kontsideratu dute, konstituzio honekin lortuko dugu. Ez gu nahi genukeen bezala, baina luzarora hori lortuko dugu. Orduan, konstituzio horren barruan daude sortuta denak, instituzio denak. Eta alderdi hortatik, esan diteke, hauteskundeekin jai daukagula. Orduan, zer egin beharko litzake? Hauteskundeen bidez instituzioak geureganatu, Katalunian nolabait egin dute bezala, geureganatu, Katalunian adibidez, Kataluniako gobernua independentista da. Eta lerratu da, independentziaren linean lerratu da. Hemengo kasua ez da hori. Hemengo kasua da, oraindik ez da momentua, 130 urte bat ditugu, baina oraindik ez da iritsi momentua. Eta beste 100 urtean ez da iritsiko horientzat momentua. Ez ba zaie, ez ba dira behartuak izaten. Orduan, nik hori ulertu dute, hauteskundeak ez dutela balio etsaiaren inbentzio bat delako. Nere galdera zen ia zuretzat, ados zeunden horrekin edo ez. Hasieran iruditu zait, esaten dela ez zeundela ados, baieztapen horrekin. Alegia, hauteskundean bidez ikuste zendula aukeraren bat independentzia eskuratzeko. Hori izan, zalantza. Azkenengo momentuan, horiek balioko lukete instituzioak gure eskutan lortzeko ahalik eta gehien, etxaiaren asmoaren kontra. Baina, orduan, klaro, etxaiak dauka giltza. Desegin eta eozer gauza egin dezake. Edo, unilateralki independentzia deklaratzea.
Deklaratzea erresa da, guk hemen deklaratu dezakegu, baina horrek espaldin badu atzean indarrik, hori alperri da. Hori ba, ez, baina independentzia deklaratzeko unilateralki esan nahi du, herria dagoela, hor batek esan du bezala, sutan edo zagin nola dagoela, Eta orduan ikusten bat da momentu bat, hori izango zen, hauteskundeen edo ondorengoa izango litzake hori, Dena dela. Ez dakit. Nola bait, erantzutarrean, nunbaitetik astearen, bigarren bidea aipatu ezuna zen, Aita Ponteko bat izatearen bidea adibidez, eta aipatu dituzu Baltikoko herrian kasua. Baltikoko herrian kasuan zerbait kopiatu dugu. Baltikoko herriak denoak iun nola intzuen gizakate bat, gerora Katalunia hartan oinarrituz baintzuen behien bia katalana famosoa, eta duela gutxi gure eskudaok ere egin du gizakate bat. Baltikoan aldarrikatzen zutena eta guk hemen aldarrikatu duguna edo aldarrikatu dutena berdina da. Baltikoan aldarrikatzen zuten Sovietar Batasuneko erakundeak ez zirela, euren erakundeak. Legez kanpoko erakundeak zirela, okupaziopeko erakundeak zirela. Euren herri okupatutzat aurkezten zuten. Gu hortik oso urruti gaude. Sujeto politikoa nortzen oso garbi zuten. Antzeuden bertakoak eta kolonoak. Hori garbi zuten. Hori garbi izateko estrategia bat zuten. Eta estrategia hori aurrera eramango zuen lidergo nazional bat ere bazuten. Guk hemen ez daukagu lidergo nazionalik. Ze proposatzen dugun? Lehenengo urratsa izango litzateke lidergo nazional bat sortzea. Daudenak ez digute balio. Zuk esan duzu, alderdi politikoa daudela, ados jartzea zaila izango dela, alderdi politikoak jarrita daude gure artean haserretzeko. Alderdi politikoak jarrita daude gure artean banaketa lortzeko. Urte batzu daramazkite eta oso emaitza onak lortu dituzte. Gure arteko haserreak etengabea dira. Lehen beste batek aipatu du beti gatazkan gabiltzala hemen. Hori ez da ere kasualitate hutsa, Euskaldunak burugorra dira eta ez dira ados jartzen, ez da zaborra nola kudeatu, ez da kasualitatea, imperialismoaren beste estrategia bada. Hanek ere esate zuen, hauteskundetan parte hartzearen truke zerbait ematen dizute. Zer ematen dizute, eskumen gutxi batzuk, zeinen bidez, baieztatzen duten, hemen gatazka bat sortuko dela, edo euren burua zuritzeko ere, izan nahiet, alderdi politiko bat argi agertuko balitz, ni naiz alderdi politiko independentista, hori nire helburua. Urtea pasatzen dira eta helburua da, zerbait egin distraitu behar gaituzte ez, hasiko hitz egiten, ez dakit, zaborraz, aireportuaz, superportuaz, ez dakit, horrelako gauzakin distraitzeko. Beraz, guk ze planteatzen dugun, zein dan gure bidea, ez da ezer asmatzeko garaia, esan nahet, azkenengo 100 urtetan estatu desente sortu dira. Haien bidea kopiatzen saiatu beharko genuke, baina hemen beti hartzen ditugu adibide bezala, askatasunaren bila porrot egin duten adibideak. Duela urte batzuk, Quebec. Kasi lehenago, Ipar Irlandako kasua jartzen duten. Gero Quebec. Eskoziaz, ja, ez du hainbeste entzuten. Orain Katalunia dirudi. Gero izango da Flandria. Orain, benetan askatasuna berreskuratu duen adibide bat, noiz jarriko digute. Gure lider deitzen diren horiek. Esan nahet, nik igo nahi baldin badut Everest, jarraituko dut Everestera igo den baten aholkua edo handik ikasten saiatuko naiz. Hemen ez. Hemen saiatze gara, Everestera igotzen saiatu eta porrot egin duten haien akats berberak errepikatzen. Ze izango balitz sikiera ikusi, behitu Quebecen ez du asmatu. Eskozian ere ez du asmatu. Eta hortik ikasiko du, ez, hemen egiten du, hauek ez du asmatu, baina saiatu dira, katxiz. Guk berdina ingo dugu, haber guk lortzen dugun. Ikasi beharrean akatsetatik errepikatzen tematzen gara. Bidea zein da, ez da ezer berria, zaila da, ez dakit inoiz lortuko du, nik esperantza badut. Baina imperialismoari irabaztea oso lan nekeza da, nek ere esan du momentu jakin batzuetan zer tokatzen da erresistitzea eta gian oraingoz ez da besterik. Aita Pontekoak ere aipatu dituzu, zerbait egiten dugu Aita Pontekoak bilatzeko? Aita Pontekoak bilatzeko ere aurna sujeto politiko bezala aldarrikatu behar zure burua. Gu sujeto politiko bezala agertzen gara munduan? Ez da bi lehendakari dauzkagu eta gero ez da gizen bat erakunde eta aldun nagusi batzuk eta ez da ze aldarrikatzen duzu ezuek. Gu ez gara sujeto politiko bat munduan. Ze Aita Ponteko lortuko du horrela. Horrela zaila ez. Gu proposatzen duguna da errealismo politikoa. Munduan askatasuna berreskuratu duten herriek jarraitu duten prozesuetatik ikastea.
Eta horietan guztietan errepikatzen den konstante bada, dagoela herri bat, kontzientzia duna eta lidergo bat. Lidergoaeko herriak inoiz ez dute berreskuratzen askatasuna. Hortik abiatu beharko genuke. Kaixo, oraintxe bertan aipatu duzu herriaren kontzientzia. Abia puntu bezala edo. Eta agian nire galdera da, ia nola ikusten dezuen zuek, Katalunian bezala, ez garaipen ez dute lortu oraindik, baina bueno, batez ere herri kontzientzia sortzeko, halako Euskal Herriko batzar nazionala moduko mugimendua sortzea. Hori, nola ikusten dezue zuek, hori? Bueno, Kataluniaz gauza asko esan litezke, orain helduko jot gai horri, baina esango nuke importanteagoa dela zer egin behar den baino, eta horrela aurreko gizonari erantzun nahiko nioke, zer ez den egin behar, eske oso importantea da, herri honetan ohituta gaude, errezetak bilatzen, zer egin, baina gaizki egiten dugun hori egiteari utzi gabe, eta hori ez da posible. Beraz, zuk berak ere esan du, orain egin genezake independentzia deklaratu, egin genezake hemen gobernu bat sortu, egin genitzake gauza asko. Baina, noski, horrek ez luke inongo sinesgarritasunik, uzten ez baldin badiogu egitearik, min ematen digun hori. Eta hori da klabe, horregatik lehenago ere esan dut hitzaldian, uste dut argi gelditu dela, oso importantea dela gatazkaren planteamenduan, nola planteatzen duzun zure gatazka. Eta guk gure gatazka ez dugu azaleratzen. Gu extraterrestreak bagina eta etorriko bagina ona, nik ez dut uste herri bat ikusiko genukenik, parte hartzen dugu, eskatzen zaigun guztian. Berak esan duen bezala, ez dakizen bat administraziotan parte hartzen dugu, gure borondatez, lehendakari bat baino gehiago dugu, non dago herria? Ze manifestazio batzuk egiten dituela? Baina beste gizarte batzutan ere ingo dituzte, herri izan gabe. Esan dut, egin behar duguna da, jokatu modu batean, non azaleratuko den gatazka benetan zertan datzan. Eta gatazka da, herri okupatzaile bat dagola, bere indar okupazioarekin, bere okupazio aparatuarekin, eta herri menderatu bat, hori azaleratu behar da nunbait. Zeren bitartez? Erresistentziaren bitartez. Zuk erakutsi behar diozu, munduari, nola zauden, eta hori da, parte ez hartuz, alduzunean altxatuz, eta baina batez ere, gauza batzuk, printzipioak beharko luketen gauza batzuk egiteari utziz. Behin hori eginda, sasiak enduta, ze sasi asko dugu buruan, Mikelek ere aipatu du, desikasi prozesu bat egin behar dugula, hori denak enduta esango nuke bidea errezago ikusiko genukela. Printzipioi behin ere zaila uko egin behar. Aliantzak izateko ere, beharko dugu sinesgarritasun bat eduki munduan. Eta momentu honetan, gero eta gehiago irrigarri gara munduan, gure politikaz baita bat ere seri ba, ez dugu gure aldeko politikarik. Erresistentzia importantea da, eta gero etorriko da noski antolamendua, guk herria badugu gure territorioa, gure lurraldea, eta falta zaigu gobernua. Deitu gobernua, deitu lidergo berri bat, deitu asamblea bat, deitu nahi duzuna. Baina hori esango nuke gero datorrela, lehenengo da, gaizki egiten dugun hori egiteri utzi. Eta hortarako ez dut uste jendea oso prest dagoenik. Jendea nahi du, bai, zaidazu zer egin, baina segituko dut egiten dudana ere, eta hala, goazen gauzak egitera. Barkatu nik erdera zengo dut, espainolez zengo dut, barkatu, baina, primero, una observación. Creo que somos un pueblo demasiado pequeño y nuestras fuerzas son muy limitadas. Por eso no tenemos derecho a equivocarnos. ¿Cuándo vamos a saber que no podemos estar en una pelea absurda y que no tenemos derecho a equivocarnos, que nuestros recursos son muy pequeños y los tenemos que aprovechar al máximo? Y estamos perdidos en batallas, perdiendo recursos, en fin, perdiendo el tiempo y desangrándonos, como es natural. O sea, que tomar conciencia de que nuestras fuerzas, la actividad política es fuerza, y nuestras fuerzas son pocas, y las tenemos que aprovechar al máximo. Eso primero. Y luego, para contestarle a Urrujulegui, ¿qué hacer? Yo creo, es mi opinión al menos, hacer un trabajo ímprobo de conciencia y llegar a conseguir una masa crítica suficiente para poder constituir un gobierno provisional que sea capaz de ejercer un liderazgo en este país.
Yo creo que la idea de gobierno provisional es una idea que debe estar en nuestro horizonte. Eso no se saca así porque yo quiero. Hace falta tener una base suficiente, una masa crítica en la que apoyarse. Pero si hay esa masa crítica, se puede constituir un gobierno provisional que trascienda todas estas constituciones, trascienda estas divisiones territoriales, trascienda todo. Un gobierno provisional de Euskal Herria. Y que sea capaz, y a ver si es capaz, porque eso es un reto, no está seguro que lo vaya a conseguir, si es capaz de ejercer un liderazgo en este país. Esa es la proposición que yo le hago a Urjulegui. No sé si estaré acertado o si estará él de acuerdo o no. Bueno, esango dut tontakeria handia, baina bidea egiten da eginez, Eta ezina, nola da, ezina ekinez egina. Beraz, konsiente izan behar dugu izango dela kristoren borroka. Ikusiko dugu Kataluniarena nola bukatzen dan. Nire ustez izan behar dugu, ikusi behar da, xake joku maratoniano bat bezala. Oso estrategia komplexua diran, oso burruka komplexua sortuko diran. Botako diguzte harrikadak, sartuko dizkigute aiztokadak, makilakadak emango dizkigute, torpedeatu ingo danetarik. Pentsatu behar da, independentzia lortzea izango dela futbol partidu bat jokatzea non arbitro erosia dagoen eta non ikusleak areroaren alde dauden. Holako futbol partidu bat irabaztea, iaien posible da, opa horrela ikusi behar da. Orduan, nire ustez, izan behar dugu, inteligenteak eta pragmatikoak. Orduan, nire ustez, dana ikasi behar da. Galdu dutenetatik eta irabazi dutenetatik. Zergatik, igual, lehenengo aldian ez dugu lortuko. Eta noizbait egon izan dira saialdiak, izan dugu plan ibarretxe bat, orain dela urte batzuk, esan atera. Konstiente izan behar dugu, igual, lehenengoan ez, bigarrenean ere ez, igual, hirugarrenean o laugarrenean. Zuk esan dezu kebet adibide negatibo bat desela. Bueno, nik ez dut horre negatibo ikusten, igual, urrengoan lortuko dute. Horlako borroka ez dira urte bat, hilabete baten bukatzen. Urte batean ere ez, igual, 10etan ere ez. Guk armatu behar dugu gure burua, burruka luze bat egiteko, burruka ideologiko bat, burruka politiko bat, burruka bat zentzu guztietan. Eta azkenean, igual, xake joku komplexu hori, non dana gure kontra dagoen, igual irabazten dugu. Ez de besterik esango hori da. Bueno, zuk esan duzu, jarri duzu simil bezala, eta nire ere gustatzen zait futbol partiduarena. Zera, orain jokatzen ari gara, horrela. Orain, eta horregatik galtzen ditugu. Eta Quebek horregatik galtzen ditu bere referendumak eta galduko ditu beti. Noski, hipotetikoki izan ziteken, noski, zuk jolastu dezakezu futbol partidu bat, gutxiago zara zure ekipoan, arbitro erosia dago, arauak bestea jartzen ditu, publikoa ere, arerioarena da, eta noski, izan ziteken irabaztea, jakina, aukeraren bat egongo da, baina oso zaila da. Beraz, orain jarri gara horrela jokatzen. Eta borroka horiek ez dira jokatu behar. Beraz, lehenengoan irabaziko dugu edo ez, jakina. Baina aldez aurretik jakin behar dugu ze borroka, ze bataia libratu. Zertan garen indartsuago, zertan garen ahulago. Beraz, lehenago ere esan du, hango lagunak, orain artean gerra guztiak irabazitukula. Noski, gaizki libratutako borrokak izan direlako. Ulertzuzu? Nola lehiatuko natzaio honi, onaino armatua dagoen estatu bati, armekin. Hori aldez aurretik galduta dago. Jakin behar da zertan min eman, horretarako behar dare klase politiko bat nortuko dituena zure indarrak, eta nortuko ditu bestearen indarrak, eta bestearen puntu ahulak. Eta badakizu zer dugun oso potentea, eta ziogu behar besteko garrantzirik ematen, guk arrazoia dugula. Eta debateak guri inork ez dizkigu irabazi behar, baina irabazten dizkigu. Beti.
Beraz, erresistentziarena berriro aipatzen dut, eta hori iruditzen zait oso gauza importantea, erresistentzian egon, lasai, eta erne, eta emanzipatuta. Eta etorriko da momentua, gutxienez iristen baldin bada momentua, ez hori politikaren arteak ere esango digu, noiz den momentua, harrapagaitzala prest. Ze tren asko pasa zaizkigu. Dekolonizazio prozesu oso importante pasa zaigu, krisi ekonomiko ikaragarria izan du Espainiako hori ere pasa zaigu, beraz, harrapagaitzala prest behintzat. Bai, Quebec galdu zuen, uste dut, referendum bat galdu zuen, baiezkoak 49, eta ezezkoak 51. Bueno, 50. Oseak bide bat izan diteke, hemen oso urruti dago demokrazia tipo hori. Gero, debatea, dudarik gabe, arrazoia gu daukagula hori denek dakite. Imperialista denek, imperialismo denek dakite, arrazoia zer daukala. Zabatua izan denak, zapaldua izan denak, arrazoia daukatela, hori argi dago. Horregatik ez dutena izaten debaterik. Eta nik jakin nahi nuke, gobernu provisional bat sortzea. Gobernu hori, Mikelek esan du, bi dauzkagula, ofizialak. Bi dauzkagu. Orduan, beste provisional hori nun sortu beharko litzake? Kanpoan, Euskal Herritik kanpoan, rekonozituko gaituzte beste, onuk edo beste estaduek hasiko dira gobernu hori onartzen, ez zait iruditzen. Gobernu provisionala sortzeko garaia pasatu zen, nik uste dut. Nuke Quebekekin zentratu nahi eztabaida, eta hasieran esan dut ala sentitzetelako, ni naizela ezertan nahitua, dana ala, bozketa horren ondoren, ni oso kerrespaldiman nago, bertako arauak aldatu zituzten, daia esan zuen 51ko baiezko batek etzuela balioko urrengo erreferendumean independentzia lortzeko. Beste datu bat ere prentxan azaldu zan, eta zan nahiko potentia, naiztamen pasazan oharkabean, komenizitzaielako, nahi, eta esatezun, Quebecen, bertako erakundetan independentistak gobernatzen zuten bagoitzean, independentistak kopuruak bera egiten zuela. Beste datu bat, jakiteko ia ondo, edo gaizki ari garen. Hori batetik. Eta bestia, bigarren esan desuna, ez dezula posible ikusten gobernu provisionalaren garaia, ez da, dorrun espontainitate hutsan sinistu beharko dugu, antolatu gabe, bururi gabe, nik hortan bai ez dela sinisten. Adibide bat jartzea bailin baiazu munduan askatasuna berreskuratu duen estatu batena gobernui gabe, lidergoi gabe, nahi desun hitza erabili, berdin zait, nik gustu asko ikasiko nuke bide hortatik, ez dut ezagutzen. Eta guztet, kostako zaitela, bizi naizen artean horrelako adibidat topatzen. Ez da, nire iritzia. Bueno, ordua gaina etorri zaigu eta bukatu inberko dugu. Eskerrik asko, denoi, hona etortzegatik, eta eskerrak bereziki bizlariei. Ohar pare bat esan ditut bukatu horretik. Hemen aipatu da, Orreaga taldea zertan dabilen, programaik baute duen, Orreaga taldea aspalditik da Euskal Herriko jende desberdinarekin independentziaren alde lan egiteko harremanak bilatzen. Pixkanaka, oso pixkanaka, baina bagoaz aurkitzen, baina hori da gure lana. Eta horretan laguntza eskatzen dizugu. Orduan, Orreagakin harremanak izan nahi ditunak, informazioa trukatzeko, bi zentzutan informazioa trukatzeko, elbide elektronikoa eman dezala nahi dunak eta harremanetan jarriko gea. Beste gauza bat, Orreaga ez da partido politiko bat, hor aipatu da, galdera eginda, Orreaga ez da partido politiko bat, Orreaga ez ditu diru laguntzari jasotzen. Bere hautsa baldintzarik eta mugarik gabe zabaldu nahi du. Eta horretarako bere Orreago kideak jartzen duten dirua eta Orreaga beraren produzioak ematen duen etekina besteik ez daukagu. Orduan, laguntza pixkat eskatzen dugu herriai, han ate ondoan dago gure produzioa, salgai,
Prozioan artean ikusiko zuen egutegi bat daola, independentziaren egutegia, deitu diogu. Bakit otsailean gaudela, eta ez dela garaia egutegia saltzeko, baino Horreagaren edo independentziaren egutegian helburua ez da zein egunean biziganen erakustea baizik, eta helburu nagusia da independentziara egunero landu behar dela zabaltzea. Eta horretarako lelo hori jarri diogu egutegiari, eta hilabete bakoitzeko esaldi bat sartu dugu, eta 12 esaldi horietan dago laburbilduta nolabait Horreagaren ideologia. Beraz, nahi batzue lagundu. Eta azkenik, gogoratu, martxoaren 23an hemen beste zita bat dugula, Pako Aristik emango du hitzaldia, bere Euskararen izobara liburuari buruz. Eta leheno aipatu dut, eztabaida txiki bat izan dugula hemen, bi Mikelen artean, nik esan dut politikan aditua diela, bilek, euskal politikan, eta independentzian bila hitzeak inditula adituak. Eta beak esan du bere burua ez dula horrela ikusten, nik zuei galdetuko nizueke, entzundako entzun ondoren, ia euskal politikan adituak dien, edo ez. Eskerrik asko eta hurrengo arte.